Kriston jatetzea. Orain dela 4 hilabete, gure protagonistek jatetxe bat ireki nahi izan zuten. Eta horretarako, kritikari baten laguntza eskatu zuten. Kritikariak baldintza bat jarri zien. Munduko janaria prestatu behar zuten. Azken 4 hilabete hauetan mundutik zehar ibili dira, eta orain jatetxea irekitzeko eguna iritsi zaie. Goizeko 8 dira. Rin, rin, rin! Gure eguna iritsi da, eta neskak orain pilotan daude. Goazen esnatzera! Esnatu, eguna da! Egia da, goazen esnatzera! Lasai alzaude? Ez urduri nago. Eta zu? Baita. Oso guapa jarriko gara. Bai. Ikuskaria txundituta geratuko dago ikusterakoan. Bai, oso. Ordua da, ikuskaria etortzear dago. Prestatu aldu zure planera? Bai, hemen dago. Nik uste hau gustatuko zaiola. Aurrera, hemen dira. Gaurken menu berezi bat dago. Oso hori. Lehengo platera sopa eder bat dakar. Aizu, neska polita? Bai, gozoa. Nungo da? Alemaniako errezeta da. Bigarren platera? Ai, hau ezagutzen den. Hau bakinongoa den, italiarako pizza da. Bai, Italian egon ginenean errezeta eman ziguten eta pizza hori. Batuko. Eta orain, postrerako Frantziako croissanta. Hau Frantziako croissant da. Usain gozua da, dago. Magnifique! Zer iruditzen zaizu? Gustatu zaizu gure janaria? Egukiak izan dira eta